Euskal Herriko emakumeek betik egin dute bertsota. Jasota dauden lehen emakumeen zeak, ba eresiak dira 15. mendekoak eta jasota iritsi zaizkigunak dira bueno, familia honeko edo klase altuko emakumeek sortutakoak. Esteban de Garibaik jaso zituen bere amandreak kantatzen zituenak. Eta berari esker dakizkigu kontu hauek. Hau da, ba adibidez, Santxa Osaetako, zenarra hil zutenean banduen arteko gerretan, zelan kantatu zion zenarrari. Eta zelan esan zuen, ba, Aramaio, erreko zuela, Aramaiokoak zirelako hiltzaileak. Eta badakigu, bere zenarraren hiletan izan zela hori. Eta gainera, Garibaik esan zigun, kantu hauen izenak zirela ereziak. Osa, berari esker dakigu, hiletetan Euskal Herriko emakumeek kantatzen zizkietela familiakoei erezi hauek. Haiek sortzeak ez du esan nahi bestek sortzenen ez zutenik, ez? Beste gauza da, ba, zergatik batzuk iritsian eta besteak ez dian iritsi, edo behar bada, ba, eresia horiek hiletetan kantatzeko, ba, behar bada familia batzuek batzuten autoridadea eta beste famori batzuek ez zuten. Hori da ez dakiguna, ez? Badakigu, hileta hauetan, emakumeek kantatzea ohikoa izaten zela. Baina fenomeno hau ez da bakarrik Euskal Herrikoa. Bost kontinenteetan, antzeman da, emakumeak zirela zeregin hauetan ibiltzen zirenak. Eta zeregin hauek debekatu egin zituzten. Debekatu egin zituzten, ez zirelako bakarrik izaten kantuak. Izaten zirelako, bueno, keja izaten zen elizgizonena, eta izaten zen emakumeak espektakulua egiten zutela, euren uluekin, euren haienakin, mina adierazteko, ba, ileki tiraka, erropak urratu, ba, denetik egiten dizuten. Eta debekatu egin zuten, baina debekatu arren jarraitu egin zuten. Eta dokumentatu izan dira 20. mendean ere, Bizkaiko herriren batean, hasieran, egiten zirela horrelakoak. Bizkaiko foru zaharrean aipatu zuten lehenengo aldiz profazada hitza. Bere esangurai da, bueno, ba, irainak, gaizkizanak, zamezak. Ba, profazadorak zin emakume batzuk 14. 15. mendin bizi omen zirenak. Dakigu eurei buruz, edo dakigu existitu zirela, agertzen dalako, 1952ko Bizkaiko foru legeak debekatu eibala euren jardune, bueno, ba, esan ez bazter nahazle batzuk zirela, zoro batzuk, ez da gizzer, da gainera kaso askotan prostituzioa lotzen izan euren figura, ba, esango zirelako andra ausartak eta bueno, ba, espazizu hartze benak eta kantetako itxuri zaukienak. Salaketa hauek izaten ziren, ba, emakumeak da, barre egiten zutelako, ba, batean botikarioan andrazalea zelako eta kontatzen zituztelako gona kontuak eta izaten ziren askotan. Emakume batzu berrera taldean elkartuta edo, ba, jartzen zituzten bertsoak, askotan zian sexua gaia zeukatenak, edo, bueno, ba, garai hartan ondo ikusia ez zeuden ekintzak edo kontatzen zituztenak, eta, bueno, ba, hori dena mozteko, joera hori mozteko, ba, auzitegietara eraman zituzten, zigortuak izan zen eta horrela, ez? Batak hartzelan ere egon zen, Eskoriatzako emakumezko bat, Eibarren ari zena lanean, eta kartzelan eukiz zuten. Ba, daude olako kasuak garai oso desberdinetan zehar eta toki desberdinetan, Eibarren esaterako edo, bueno, Asteasuko bat dari kontatuko dudana, ez? Asteasuko kasu honetan badaude 4 emakume bertsolarik egindakoak, eta orduan auzitan jartzen da emakume honek eta honek eta honek bertso hauek jarri dituzte nire alabagatik, ez? Eta gaia sexua da. Eta orduan bertso horiek hor gelditu zen idatzita, ez? 4 emakume beraien artean adin diferentzia inbeste daukatenak eta abizen desberdinak dituztenak nun elkartzen dira bertso batzuk iteko.
ez egiten irakurtzen eta idazten analfabetoa ziren, baina hizkuntzarekin jolas egiteko gaitasun ikaragarria zeukaten. Eta emakume hauek izaten ziren, ba, ehungileak, bueno, josten ari zirenean, ari ginen zeudenean, ehuna egiten ari zirenean, sukaldeetan egiten zuten, ba, jiji jaja. Ez dakigu ze formatotan zatu zen, baina desde luego, salaketan jartzen zen, gazte guztik ikasi dituzte, eta klaro, buruz ikaste dituzte, eta hori ja ezin da frenatu, ez? Eta horren publizitate txar hori bere alabarekiko, ba, hori zabalduta zegola, ez? Eta oso politia da, esaten dutelako, bertsoak, eta bertso hitza aipatzen dute, bertsoak oso kaltegarriak izan daitezkeela. Ba, jende gazteak kantatu egiten dituela, buruz ikasi, eta gero faran-faran, firin-faran, hor dabiltzela danak, bere alabaren kontu sekretu horiek kontatzen. Eta ja, bertsoak aipatzen dituzte. 1816. Iruditzen zaigu emakumeak izan diala lotxatiak, txintxoak, esanekoak, etxeko lanak egiten zituztenak, ez dakit purutasuna, pulkroa, seksuataz ezin zuten hitz egin, dena tabua, dena ez dakit zer. Bueno, hori da, saiatu dirana, eliza, eskola, frankismoa, saiatu dira emakumeak ola izan daitezen, baina horren aurreko emakumeak ez ziren bat ere ola. Eta de hecho, horregatik hainbeste enpeño eukizuten denak horrea eramateko. Hemezortzi garremenean, Mogel Osabak esaten du, bueno, hemen oso ohikoa zela mutilak zeinezkak bertsotan egitea. Oso ohikoa. Eta Euskal Herriera etorri ziren kanpotarrak ere, 19. garremenean eta jaso zuten, berdin-berdin egiten zutela mutilak zeinezkak. Jolas ba moduan zen, ondo pasatzeko modua zen. Gare bateko gizartetan zergatik etxe inguruan edo komunidadean edo beste mila gauzetan, zergatik ez zuten kantatuko. Beste gauza bada, bakoitzak kantatzen zuenari ematen zitzaion balore berdina edo ez, baina hori ja ez dakigu. 19. mendekoak dira hezkuntza sistema nazionalak, eta hezkuntza sistema nazional horiek, eta nazional diote, egin ziren frantsesaren gainean, egin ziren espainolaren gainean, eta gainera, hezkuntza sistema horiek bilatzen zutena zen uniformizatzea, ez? Homogeneizatzea. Batez ere, neska irakusten zietena zen moralidadea, formalak izaten. Formalak izaten, etxeko andre formalak izaten, senarrari kasu egingo ziotenak, familia aurrera aterako zutenak, baina bozaltzatu barik. Ez zegoen lekurik, trenean elkarrekin bertxotan etortzeko jiji jaja, ez zegoen lekurik, hori oso gaizki ikusia zegoen. Azkenean, nundik etorri ziteken emakumeen estandarizazio bat eta gozatu gaizki ikustea? Ba, eskolatik, pulpitotik eta sozialki jartzen dira arau horiek, ez? Eta orduan pentsatu ezaket, pues, nekazal eremu batean beste erabateko bizitza, ordu arteko esan gurak, gizon edo emakumenak, rolak eta egiteko moduak bestelakoak izan dianak, basatiak, nahi bali bada, horiek arrastoan sartzea gehiago berandugu dator. Oso leku konkretuetan, oso leku euskaltzaleetan iraun zuten emakumeek bertxotan, oso giro euskaltzaleetan. Besteetatik desagertu egin ziren. Bertxo paperak zer pentsatu handia ematen dute? Ze hori bai da gutxi gora beraia idazten jakitea, bueno, ez da baldintza bat, ze batzun kasuan, ba, etzekiten idazten buruz zite zituzten eta beste batzuk paperera ematen zituzten. Baina beste askok ja idazten jakin beharra sartzen da hor, eskola sartzen da tartean, hor dia beste garai batean gaude. Europa osoan hasi ziren saltzen, ba, guk esaten ditugun bertso papel, kanta papel, hasi ziren saltzen. Badirudi, Gabon inguru horretan, jendeak asmatu egiten zituela Gabon kantak, inprentaratu, saldu, eta gero elixan kanta. Zeintzuk ziren Gabon kanta hauen egileak?
Ba, adibidez, Vicenta Moguel izan zen, hauetako bat. Batzutan anonimoak dira, hori da daugagun beste arazo handi bat, anonimotasuna. Ematei zerpentsa ere, ba, hor emakumeak sentitu aldoten gizonen autoridade berdina gauza horiek egiteko edo ez, eman zaien balore iguala, euki altzuten aukera berdina eskolatik pasa eta alfabetatuak izateko. Bueno, eta guk ezagutzen ditugun bertsolari ahondi klasiko hien izenak ere, ezagutzen ditugu bertso paperengatik, eh? Txirritak eta bertso paperak saltzen zituzten. Txagorotegira joango ziren, baina bertso paperak ere saltzen zituzten. Eta bertso paperak bihurtu ziren euskaldunontzako kontsumo objektu bat. Iparraldean sortu ziren lorejokoak. Lehenengo lorejokoak 1851an antolatu zituen abadiak, Antoan abadiak. Hasierako bertso txapelketak ziren bertso idatzienak. Hau da, txapelketara aurkezten zituzten aurrez idatzitakoak, bertso paperak moduan izango liratekenak. Eta hor badugu uturralt bat, emakumezkoa, irabazlea. Eta gero, ja hasi ziren improvisaziokoak. Ba, igual, bost aurkeztu eta bost horietatik hiru neska ziren, gehienak. Baina, izena pai, ba, Osorio batek irabazi zuen, Etxeberri batek ere irabazi zuen, Azkain, Azparne inguru horretakoak ziren. Izena pai, horiek jasota daude, eta gainera, kronikak idazten ziren, eskualdun aldizkarian, eta kronika horien arabera nik batean somatu nuen hitz egiten duelako frantsesez sexu ahularen inguruan. Hor ja, pista badaukagu aldaketarena, sexu ahula. Baina besteetan, ez dute arrarotzat jotzen emakumeak aurkeztea txapelketara, baina poliki-poliki badirudi neska horiek erretiratzen hasi zirela plazatik.